Etxaurreneko Anpako presidentea. Atzo izan genuen bilera bat lakoan, ordezkariarekin, teknikariekin eta beste pertsonekin, eta joan ginen Aiarako udalatzeko errepresentantearekin, ikastolako zuzendaritzarekin, eta nik. Haiek azaldu zuten bere lana, egin duten guztia, enpresekin hitz egin dutena eta zeintzuk ziren enpreseko baldintzak. Nola geratu dira lizitazioak eman gabe, esan dute lan egin dutela uda osoa, ez dutela utzi azken egunerako guk pentsatu genuenez, eta printzipioz hor jarraitzen dute, baina esan dutena da orain pelota dago enpresen teilatuan. Nahi badute gaur bertan hasi aldute lan egiten, ibilbideak egiten, baina haiek ez dute nahi. Daude lan egiten, hitz egiten ari dira beste enpresekin, Euskal Herriko kanpoko enpresekin, baina hori ezin da egun batetik bestera. Orduan egongo gara egoranetan ez dakigu noiz arte, eta familiak hor jarraituko dugu. Ekintzak egiten, zarata egiten, eta nahi duguna da enpresekin biltzea. Aber zein den haien ikuspuntu edo eskatzen dutena, eta azalpen bat ematea. Ez bakarrik Eusko Jaurlaritzakoa, baizik eta ere enpresekoak. Eta hor jarraituko dugu. Beste aldetik badaude Aiaran bertan, beste plataforma Aiara Hezkuntza Bizirik, gaur bertan arratsaldeko 5:00 kotxe karabana bat egingo dute, aterako dira Orduñatik eta pasatuko dira herri guztietatik, Orozko, Llodio, Laudio, Amurrio, Aiaratik, Etxaurren ikastolatik, eta printzipioz bukatuko dute Artziniagan. Eta formatu egin dugu beste talde bat, lan talde bat, beste Arabako beste ikastolekin, beste Anpaekin, eta haiek Instituto Iturribero egingo dute, konbokatu dute konzentrazio bat La Virgen Blancan, gaur arratsaldeko 6:00. Eta orain bilduko gara pentsatzeko zer egingo dugu hemendik aurrera.